Hauexe dira BBK Fundazioaren patronatua osatuko duten 15 lagunak. Legeak dioen bezala, ez dira politikari lotutako pertsonak, profesionalak baizik, abokatuak eta ekonomilariak. 3 erakunde sortzaileek aukeratu dituzte, Bizkaiko Diputazioak eta Bilboko Udalak, eta gainontzekoak alderdi politikoek proposatutakoak dira, EH Bildu izan ezik. BBKko presidenteak Xabier Sagredok zuzendaritzan jarraituko du, baita Fernando Arangizek ere Vitalen. Vitaleko batzarrak ere modu berdinean aukeratu ditu bere patronatuko 15 lagunak. Aurrerantzean patronatua izango da 2 fundazioen gorengo organoa, administrazio kontseilua eta batzarrak ordezkatuko ditu, eta bere eginbeharra gizarte ekintza kudeatzea izango da. Aldaketak ordea ez die eragingo bezeroei, banku negozioa Kutxabankera eraman baitute. BBKan eta Vitalen fundazio bihurtzeko aldaketa EAJ, PS eta PPren arteko akordioari esker gauzatu da. Gipuzkoako Kutxan EH Bilduren aurkako jarrerak udazken arte atzeratu du bozketa, baina segurazki batzarrak behar duen gehiengoa izango du aldaketa egiteko.